Ezena bateko zer hartzen ari garen eta zer hori nola hartzen ari garen jakitea albidetzen digun gailua da ikusgailua. Bideokamera guztiek daukate ikusgailu bat ezkerreko aldean. Ikusgailuari esker, xeetasunez egin dezakegu enkuadratzea. Izan ere, ikusgailuak ezenako zein alde daukagun fokatuta esaten digu irudiaren kalitatea eta esposizioa epaitzen laguntzen digu. Antzez lehen zein objektuen mugimenduak jarraitzen laguntzen digu. Lehendik grabatutako irudiak berrikusteko erabil dezakegu. Horregatik, guztiagatik, kalitatezko ikusgailua izatea eta haren ezaugarriak ongi ezagutzea baldintza garrantzitsuak dira, batik bat presaka eta era deserosoan grabatzen ari garenean. bi eratako ikusgailuak daude. Okularrak eta LCD pantailak. Ikusgailu okularrak bi osagai ditu. Alde batetik, irudi zuri beltza ematen duen odi elektroniko txiki bat dauka, eta bestetik, irudi hori haunditzen duen lupa bat. Irudia ikusteko, begia kanpoaldeko gomaren kontrajarri Eta lentea gure begiaren ikusmenari egokitu baino ez dugu egin behar. Kristal likidoz eginiko pantaia mehar bat da LCD pantaia. Kalitate honeko koloreko irudia ematen du. Ikusgailuak gainera hiru gauza garrantzitsu kontrolatzeko abagunea eskaintzen du. Distira ikusgailuko irudiaren distira egokitzeko, kontrastea Ikusgailuko irudiaren tonu arteko kontrastea indartzeko edo ahultzeko, indartzea ikusgailuko irudiaren nabardurak areagotzeko fokatze lana errazteko. Baina jakizue, agin teoriek ez daukatela inolako eraginik grabatuko dugun irudiaren kalitatean. Ikusgailuaren pantailan beste ohar jakingarri batzuk ere eskaintzen zaizkigu. Euren bitartez, gure bideokamerak zer grabatuko duen eta nola grabatuko duen jakingo dugu. Argi gorri batek bideokamera grabatzen ari dela adierazten du. Argi gorri keinukari batek bateriaren karga amaitzen ari dela adierazten du. Grabatzen ari garen irudiari ezarritako amplifikazio mailaren berri ematen du beste argi batek. Bideo zinta baten itxurako ikono keinukari batek, zinta amaitzen ari dela adierazten du. F izkiak eta zenbaki batek, darabilgun diafragma irekidura zenbatekoa den esaten digu low light edo argi gutxi esamoldea keinuka hasten denean argiz urri gabiltzala edo diafragma itxiegia daukagula esan nahi digu. Eguzki, odei edo bombila batek zer iragazkirekin diar dugun adierazten digu. Lauki zuzen baten barruan orduak, minutuak eta segundoak adierazioi dira zenbat grabatu dugun jakiteko. Bi lerro horizontalek grabatzen ari garen soinuaren mailaren berri ematen digute. Zuriaren balantzeak erabiltzen ari garen kolore temperatura adierazten digu. Gurutze batek irudiaren erdia eta kuadro batek eremu segurua zein den adierazten digute. Eremu seguru horren barruan kokatu behar dugu irudiaren interesgunea. Ikusgailu okularrean agertzen diren ikono gehienak LCD ikusgailuan ere agertzen dira.